Aurreko plenoan, uste dut urtarriko plenoan onartu zen, udaberri dantza elkartearekin, lokalaren sesioari, lokal baten sesioa gauzatzea, eta gaur beraiekin batera hitzarmena sinatu nahiko genuke, ez? Udalan atletikan esan, bueno, neurri batean errekonozimendu bat izan nahi dula honek ere, udaberri dantza elkarteak, dantza taldeak, azkeneko urte mordoan herriaren gatik, Tolosaren gatikan, zein euskal kulturaren sustapenean egin dezuen lan izugarren gatikan, bai zuek oain, baina baita aurretikan, udaberretikan pasadian, ba, dozenaka, zeintoka pertsona horiek egin duten lan guzti horren gatikan, esan, ba, 1957an uste sortutako elkarte bat zeatela, eta elkarte gutxik, ez, iraun dezakete edo irauten dute hainbeste denbora, ez, horrek esan nahi du oso errotuta zaudetela herrian, oso errotuta dagola elkartea eta elkartearen lana, eta zentzu hortan, ba, bada garaia udalaren aldetikan egonkortasun bat ematen laguntzeko, ez, eta egonkortasun hori uste dugu, ba, lokal honen bidez gauzatzen dela, ez. Zergatikan, ba, iruditzen zaigulako egiten dezuen lan horrek behar dula gune bat izatea, gune bat, ba, arropak gordetzeko, zuen bilerak egiteko, eta azkenen elkartea ezalako soilik dantza egiten duten pertsona kopuru bat, baizik eta badalako eta eskatzen dulako atzetikan antolaketa bat, ez? Eta hortako, ba, lokal bat eta erreferentziazko gune bat izateak uste egu asko laguntzen dula. 20 urtetarako egiten dugu sesio, lokalaren sesio hau, lokal hau Kondeko Aldaparen inguruan golitzake, eta iruditzen zaigu, ba, egokia dela, ez? Beraz, ba, gure aldetikan eskatzea jarraitzea berdin, eta ea lokal honen lagapenak, ba, laguntzen duen orain digan eta gehiago indartzen daukazuen talde indartsua, ez? Bueno, gure aldetik esateko daukauna, ba, oso pozik gaudela hitzarmen honekin. Ibaiek ondo esan duen bezala, ba, 57 urte dira ja udaberri sortu zala, eta bueno, ba, ordutik lokal askotan ibili gea, leku batzutan urte gehiago, beste batzutan baino, eta beti ba utzi mer izan ditugu arrazoi desberdinengatik, eta guretzako, ba, hau rekonozimentua da, ez? Ba, bai gure historiari eta bai egindako lanari. Gu oso pozik gauden, noski momentu hontan taldean gauden kideak, baina nik uste udaberritik hainbeste urtetan pasadan jendearentzako ere basari badala hau. Eta bueno, urrutiko joan gabe asteburu hontan, ez? Kataluniatik datorren Esbar San Martí dantza taldearekin elkartruke bat izango dugu, larun batean atxaldean kale jira bat eginez, eta hemendi apirilaren 12an, aste santu aurretik, ba, dantzari txikia eta erromeria, ja 8. urtez jarraian, eta bueno, ba, hoxe jarrituko dugula gure lanarekin aurrea,